Bueno, eskerrik asko. Balio handia, ez? Azkenean, bueno, esan dezun bezala emaitzak oso onak izan dira, baina horretaz aparte gainera jokalari guztiak parte hartuaz, oso lehiaketa gogor batean, bueno, oso valorazio polita, ez? Positiboa eta polita, ez? Azkenean. Formakuntza gaude. Eta esan dizuten bezala, azkenean, gure metodologian eta gure izateko eran denak parte hartu behar dute. Esan dezakegu denak ez bakarrik parte hartu, baizik eta denak denen kontra jolastu dute. Eta guretzako formakuntza emaitzaren gainetik dago, baina gainera refortzatu ateratzen da zure lan egiteko era, ez? Horrela, ez? Esate eguna, jokalari guztiak parte hartzea handia da eta zure modeloa reforzatzen du, ez? Egunerokotasun horretan. Bai, gure metodologia azkenean zelaitikan, lehiaketatikan dago, ez? Azkenean zikloka lan egiten dugu, azkenean pentsatzen dugu bai kombinatiboki, bai joko zuzen hori lantzen dugu, eta gero baita ere parietan gertatzen diren gauzak, ez? Bai defensiboki eta bai ofensiboki. Horrela lan egiten dugu, eta gainera hori, garrantzia handia ematen helburu desberdinei. Eta lehiaketa hortikan at geratzen da, ez? Orduan gero, lan egiteko era hori gero, zelaira eramaten dezunean ikustea ere, emaitzak ere ematen dituela, indartzen gaitu horrela lanean jarraitzeko, ez? Esan dezuleno, ez? Formakuntzan gaude, eta gainera oraindik uste dugu, oraindik jokatu egin behar dugu. Argi dago, emaitzak garrantzia ere baduela, baina jokatu egin behar dugu eta ez lehiatu, ez? Hori aipatzen dezula, ez? Atleti, Antigoko, Eibar, Alabez, esan behar da ere Euskal Kadete mailan, adibidez Gernika oso puntu gutxi atera ditu, baina oso lehiakorra iruditu zaigu kategoria. Gure planifikazioa esate dizu, zikloka egiten dugu lan, 6 astetik behin futbol desberdinak lantzen ditugu, dena futbola da, ez? Baina, arlo desberdinak, kombinatiboa, zuzena, kontraerasoa, transizioak, eta gero era berdinean ere PF-arekin adostuta intensiboak, estensiboak eta abarrekoak. Baina esateguna ez epe motzera begiratuta, baizik eta epe luze horretan, ez? Horrengo urtean EASora jungo diren jokalari horiek salto horrentzako prestatuak egoteko lan egiten dugu. Guk lehiaketa bino gehiago, irabazi baina gehiago, esan diegu aurten, ez? Lehiakorrak, kompetitiboak, ez dakit lehiakorra denitza, kompetitiboak izan behar garela. Eta talde honekin, zuk esatezu, ez? Bizkat igual, jetxi behar dugu ez, kasu honetan, ez? Sendotu behar genuen dituzten gaitasunak, beraiek ere sinisteko egiten ari geran lanean, eta dauzkaten doaietan. Azkenean, esposatu egin behar ditugula esaten diegu, saiatu behar direla, ez bakarrik dakitena egiten, baizik eta ez dakiten hori ere burutzen, eta badirudi, horten lortu degula, ez, ausardi puntu hori eta gu izate hori, ez. Liga esan dizuten bezala oso lehiakorra da. Azkenean hartzen bali maituzu talde guztiak, ez dituzu egia da puntuetan agian talde batzuk oso puntu gutxi atera dituztela, baina beraien emaitzak ikusita eta beraien kontra jolastu eta gero ez zenuke esango agian azkenak direnik edo argi dago, hitz egiten dugu formakuntza, hitz egiten dugu helburua ez dela irabaztea, baina argi dago gero lehenengo mailara iristean nahi balin badugu, kompetitibitate hori ere sortu behar dela, eta
aurten da lehenengo urtea, gure kasuan, gure adinekoen kontra lehiatzen degula, aurten da lehenengo urtea ere, Euskal Herri mailan ez, baina Euskal autonomian lehiatzen dugun lehenengo aldia da, eta bueno, lehiaketak garrantzia handia dauka, konparatzeko beraien artean, ez? Esan duzu, modeloak desberdinak dira, gure modeloan sinisten dugu, baina jokalariak sinisten dute. Orduan, bueno, beraiek ere ikustea, gure modeloarekin gaitasuna daukagula maila emateko eta helburuak edo bete ahal izateko, bueno, horrek indartzen du eta lehiaketa pasate izutena. Niri asko gustatu zait, gogoratzen dut orain guraso bieran egon du ginenean, teknikari batik esaten zuela, bueno, aurten urte erresa da, beraien adinekoen kontra lehiatzen dute, eta nik esan nien barkatu, baina niretzako guztiz kontrakoa da, oso lehiaketa potentea, niretzako kategoriarik politena, oraindik, aur nerabe, ja azten dira pixkat heldutasun hori lortzen, eta lehiaketa hau adin honetan izatea, beraien aukerak eta doaiak ikusteko gaitasuna ematen dugu. Gure taldeari eta pentsatzen eta adin honetan gehienei kontestu zaiena da talde bat atzean ixten zaizu momentu hortan taktikoki repliege horren kontra lehiatzea kostatzen da, baina esate dizutena, hortarako lan inbar dugu, kontestu desberdin horiek gure metodologiaren bitartez pentsatzen dut beti badugula aukera hori lantzeko, helburu desberdinak, aurkari edo sistema desberdinen kontra jokatze horretan, baina nik uste dut talde batek defensiboki atzean sartzen den kontestu horietan gehiago kostatzaigula, bai guri eta esango nuke talde guztiei, eta era berean ere defensiboki guri ez zaigu tokatu, agian talde profesionalak esango nuke beste kontestu batzu dauzkagula, baina kanporagoa zenean kontestu hori ere landu egin behar duzu, hau da, baloirik gabeko momentu horiek eta bar, eta hor ere oraindik uste pausoak emateko dela. Talde hobeago izateko oraindik eta gehiago ausartu behar dira beraiek direna erakusten. Bai, guk iaia taktikari buruz, esango nuket gure taldearekin iaia ez dugula hitz egin, guk seio bat daukagu, item desberdin batzuekin eta kontestu horretan jokatu arazi egin nahi izan diegu. Eta asko hobetu dute bakarkako lan horretan edo individuo bezala asko hasi dira, talde bezala ere asko hasi dira, baina batez ere beraiengan sinistu dutelako eta guregan ere, teknikariengan ere, bagian mezuangan ere sinistu dutelako. Orduan, zer eskatuko nieke edo zertan jarraitu behar dute hobetzen? Batez ere hori, bere doaiak erakusteko ausardia horretan eta lotxik ez edukitzen, zerbait ez dakitenean, edo zerbait ondo ateratzen zaienean, edo eta bar, horretan jarraitzen, kontestu osotikan atera gabe, hau da, talde lan horretatikan atera gabe, hori egian da zaiena, baina nik uste dut aurten lortu dutela, eta niri gustatuko litzaidake hurrengo urtean ere horretan jarraitzea. Kopa, guri iritsi zaigu Piru Gaintzarekin batera, txapelketarekin batera, ez dakit hemen esan behar duten edo ez, hurrengo urtetarako modatzeko gaitasuna dagoen eta bi txapelketa batera ez jolastu behar izana. Baina kopa azkenean desberdina da, partido bat eta agian bukatu da, gaur esaten genuen
tristea edo gertatu daiteke ez, laurdenetan edo semifinaletan galdu eskero etxera zoazelako eta ia denboraldia bukatu da ez. Baina bestalde batetik bueno, lehiaketa hori ere 8 lehenengoen artean eta azkeneko jardunaldiak izan da ez, bueno, guazen dena ematen alegintzera, guazen gozatzera, guazen esan dizuten bezala gureak diren indargune horiek agertzera eta ausartzera gure indarguneak ez diren horietan jokatzera eta ea noraino ematen digun. Alebez dakagu adibidez orain finalerdietan, bueno, askotan jolastu gea beraien kontra, baina beste kontestua da, irabazten duna jarraitzen du eta galtzen duna etxera da. Bueno, gozatzera, gozatzera eta ez dakit. Kontestua astebururo guretzako berdina, guazen jokatzera, guazen gurea ematera, guazen alegintzera izaten eta hortikan aurrera, bueno, emaitza izango da, izan behar duena, hori da barneratu behar deguna. Nire denboraldia gogorra izan da. Futboletikan kanpo arazo asko izan ditut, gaixotasun handi bat, eta asko lagundu didate, eta bai jokalariak, eta bai nire inguruan dauden lagun eta lankide guztiak. Orduan, bueno, eskerrak eman beraiei, niretzako kanpoan gogorra izan delako, baina, bueno, futbola gustoko dugun eta batez ere aldagelak edo taldeak sortzen dituzten indarroiek gustoko ditugunak, oso babestua sentitu naiz, asko lagundu didate egunerokotasun horretan, eta goza bat izan da beraiekin lan egitea, bai nire lankideekin, lagunekin, kasu honetan, eta gure jokalariekin, oso positiboa.